Orain dela bi urte, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak baliogabetu zituen euskararen dekretoren artikulu batzuk, handik aurrera euskara ez da baloratzen lehiaketetan, ez hartzeko, ez leku aldaketetan, baina bai baloratzen da ingelesa, alemana eta frantsesa. Nafar gobernuko eskuetan dago dekreto berri bat egiteko aukera. Bi urte hauetan ez dakigu zenbat aldiz entzun dugu eginen dutela, aldatuko dutela, baina momentuz ez dute ezer egin. Eta bitartean guztion, eskualdunon guztion eskubideak urratzen dira. Ez dugu ikusten obera joanen dela egoera eta euskarafobia denuntziatzera etorri gara. Aldatzea dekretoak ez da dirua kostatzen. Orduan egin behar du dekretoak gobernuak, egin behar du. Eta ez da bakarri Nafar gobernuko langileen eskubideak baizik eta guztion eskubideak. Erizainak izateko atera dira berre 400 ez dakit zenbat plaza eta ez da kontuan hartzen euskera, baina bai alemana, ingelesa eta frantsesa bai.